ni nagore naiz, oinatiarra, 26 urteako, dontxe justo 27 ingot. Korrika ibiltzen naiz, batez be, baina kirolari amorratua naiz, azkenean kirolian ibiltzen naiz, gaztetatik edo txikillatik nabile kirola praktikaiten, eta nire burua hola ikusten dut ez, kirolari amorratua eta maura, nik kirola inbarik esangonak naizela inoe, niretako kirola gana da, eta hoize. Bueno, horrek, zikera, zunkarri baldin magotu eta balitxo baldin magotzu, zure egunerokotasuna be disiplinatu gogoa izateko, ba? Bai, niretzat bentzet kirola lagunketa hori ez, disiplina bat eruaten eta nire bizitzia apurat ordenau hau eruaten, bai, zaneako egunerokotasunean zeregin batzuk, lanera fan, tal, kientrenau, janaritza egin, tal, eta horrek, kirolak lagundu izan dozt disiplina hori egunerokotasunean eruaten. Esan duzu kirolari amorratua, eta igual horren seinale da mendi lasterketak, nik eskubaloian ezagutu zintudan, duatloiak, triatloiak, esango dut, ikutu dituzu hainbat ate. Bai, hasi nintzen eskubaloian gaztetan, azkenean talde kiroletan hasten gara esango danok edo gehixenok, ez? Eta hortik apur bat korrika egiten hasi nintzen, nire inguruko jendia mendiko lasterketetan ikusten orduan animau nintzen, baina nik inoiz ez dute itxi nire burua mendiko lasterketak eta listo ez, beti guztu izan xatik erikia, bizikletan ibiltia, orduan disiplina desberdina proba dut eta aurten animau naiz batez be gehixaue disiplina desberdin horrek proba eta horrek hori niretako aberasgarria da, ez zentraikia kirol baten, baizik eta izatea kapasa kirol desberdinetan parte hartzeko, eske mendira oinez fatia bai, Pirinotara oinez fan, trabesiakin, Pirinotan ibili, 3000koak igo, hori niri guztai jexat, eta ez noia deporana, korrika, menditxik. Esko muten dau, mendira familia dela derrigor korrika itxera, emuten dau? Bai, nik uste eta apura moda bat, egon dela boom bat, mendixan korrika itxiana, hori gisa da, nik sentitzen dut, nik 2016an hasi nintzenean, 17 urte neukan, eta ez eguen helako boom hori mendixan korrika itxia, mendiko lasterketak eusen, baina ez eusen inskribileko igual 3 hilabete lehenago eta gainera sorteo eta ez dira kriston jende pila minutu baten egon bizara ordena hori aurrean. Lehen ez eguen hori, lehen apunte jasen karrera eta lasai asko eta plazak eusen, ez eguen alako buma, bai egisa COVID eta gero ikusi dela boom hori egon dela mendiko lasterketetan, baina bueno. ¡Venga, Nago! Bueno, zure lehenengo ametsetako bat, oinatiko duatloia iki esan? Bai, gaztian nintzenean eta eskualean garai horreitan, nire ametsetako bat, oinatiko duatloian parte hartzia esan korrika hasi nintzen garai horreitan. Eta azkenean, urtiak aurrera fanala ez dut eukia aukerarik, aurreko urtian. Sortu zaten olako aukera hori edo duatloia egiteko hori, eta lortu nire nitxia, kosta xaten aiaitia metara, ze oso gogorra izan zen, baina, ahi hau nintzen eta oso pozik. Aurten, demoraldi honetan, hasi zara triatloiak egiten? Bai, 2005ko udan hasi nintzen triatloietan, nire inguruan neukan jendiak animauta, ez? Venga, etorri triatloiak egiten animauta, ez tegiz, eta neukan ez inungo karrera objetiborik edo buruan, proba hau ineben. Eta, da modalia bat oso interesantea, Ze, klaro, 3 disiplina bakotzu, 3 disiplina entrena biozu, imposible edo oso zaila da izatea 3etan gona. Hortan beti nunbaiten kogea egiten duzu, baina beste disiplina bakotzu gero aurrera eruateko tal, eta polita. Eta Nagorek, 3 horretan igeriketa goratu digun, igeriketa, korriketa, bizikleta, hor, hankamotzen, nun... Igeriketan, igeriketan asko sufridu dut karreratan, eta azkena urteten nintzen bai, edo azkena, eta gero azkenean remonta bilen duzu ez, bizikletiak otzu eta korrikak otzu handiokan aurretik, eta remontaileko aukeria dau. Baina, igeriketa, Bueno, zu demostra dozu igeriketan atzian ibilitia gero remontaileko aukeria muten dagoela, ez? Azkenean triatloi batek hori dako, ez? Bukaera arte ez da gitu zer pasaukoa. Karrera bat irabaztia oso zaila da triatlorietan, zatik oso nivel altuko jentia dago hemen Euskal Herrian batez be. Baina, nahiz eta atzian ibili, gero remontaileko aukeriak otzu, edo inkluso igual igeriketik esara urteten sensazio gunakin, baina gero bizikletik hartzen duzu eta eske guztiz aldaketan da karreria eta ikuspuntua karrerakoa guztiz aldaketan da. Eta sentsazioa, petzain dut.
Bai, eta muskularmente ez dago zer ikusirik igaritia, biziketan egia edo korrika egia. Osea, muskularmente oso ezberdina dira, baina, bueno. Berroien egon gara aurretik eta, claro, azizara korrika egiten, mendixan korrika egiten, mendilasterketak dauz urten dira perretxikoa moguan, eta halako baten erabakitzen duzu, distantzia luzeko ultra trail horretan parte hartzia. Baina, ze pasau zan hostia? Bai, 2023an edo lan, ne buruan neukan ja imeste urten egala korrika egiten mendixan tal, mendizko lasterketa, hemen inguruko lasterketa geixen egin ja neukan motz, distantzia motz edo ertainekoak. Eta maratoiak egiten hasi nintzen da, igual, ultra trail distantziara gurote pasau, probaiteko tal, sensazioak, eta, bueno, ikusi nuen hori, da beste mundu badala. Osea, ordu pila bat entrenaiten, zu bakarrik entrenaiten, azkenean ne buruak karrera bat saiatu nintzen egiten ultra trail distantziako eta esan ondo urten, eta ne buruak esan, iazpen, onaino, eta hori, asfaltora pasau nintzen. Hori da, oza, goitik bera, Bai, literal, goitik bera, baina, bueno, hori da, bizitzako beste etapa bat da, eta, bueno, ez dut deskarteiten, ondokan gueltako nahiz ultra trail bat ikera, baina, psikologikamente oso gogorra da, oso gogorra, baina, bueno. Eta hori zuk etxian dakotzuna, arek iten dituela, ondoak eta hamar eta... Hori izan zen gauzia, nik etxian nire mutikoak ultra trail distantziak iten dago edo izan dago, Eumillak, GBH eta, bueno, Gran Canaria eta beste luze batzuk. Eta nire motivazioa hori izan zen, azkenean ifaten nintzen, behan karreratan, abituaiamentuak besti ez dakiz eta esaten, ostia, ni behitia guro. Eta anima nintzen, lehitzan ikendan batekin, 76 kilometroko batekin, baina, eske gogorra izan zen, bai. Baina, bueno, entrenamentuak burutu neben, karreria egiteko lai, baina, bueno, bera azkenean nutrizionalmente preparau bizara eta pasau neben 10 kilometro, azkenean 10 kilometroa karrerakoa botakaka eta hori izan zen. Bai, oza, izan gotu diala proba batzuk... Asko preparau bezu, burua eta fizikoa eta nutrizioa, bai. Igual burua geixen? Bai, burua asko, bai. Ze ordu asko dira, osea, 10 ordu, bueno, depende ze distantzia egin dazu, baina ultra baten fanseke 7-10 ordutik gora. Ordua... Igual gure ikusentzuliak konturatu dira, Nagore Uribarri da, elkarrizketa proposan notzanean, eta zauntzan, bueno, konteia soa apurtzu bat, nire ez da kondera aizpian kurrikuluma, Ainara Uribarrin aizpia da. Bai. Erreferente bada zuretako? Bai, trail munduan eta bizitzan, esan hondakenetako referente dela, zenera izpasarrena da. Eta, bueno, nik beti fijaien aizbeak zerriten dauen, beti entzute xatetxian, bestea, entrenamentuak ikusten du, beak niri kontrola egiten dozen entrena egiten duten bai, eta beti gabitzen mundu hortan hueltaka, eta netako hori placer bada, azkenean konpartitia fizinoa zure aizpiakin etxian, hori azkenean ez dako edozein besta, eta, placer bat. Norbait pentsau aldau, Nagore zezala korrika egiten, Ainara ikusi belako korrika egiten, baina hori ez da hola. Ez. Hori alrebez da. Ni hasi nintzen korrika egiten, eta etxian beak ikusi ben hasi nintzela trailen ebiela karrera egiten eta hola, eta motibo zen, eta bea hasi zen, eta harraputa pasau. Hori zan minutzuk gero gisa da, arek beste... Beste jarraipen batekin bilizan karrera egiten, karrera egiten eta entrena egiten, eta azkenean bere gorputza beste bada. Berezkoa dako zehozer. Bai, hankatan engiar geixo dako ni baina hori hola da. Eta, bere gorputza beste bada, esaten modura, eta beak beste enpeñoa jarri xau kirolari, nik igual beste gauza bizitzako beste arlo batzutan. Lehen etxi dituzu. Hori, priorizau duten beste, sin más. Urte hasieran gauz, hundikan otzailean, aurtengorako ze asmo dako Nagorek? Badakotzu begiz jota zehozer edo... Bai, begiz jota badakot berriro aurten, oin 2 aste barru Sevillako maratoi egin biot, asfaltuan. Eta maratoi hau pasauta gero mendira bueltauko naiz, mendixa retomaukot eta Aloñako igoerako dorsalakot, orduan Aloñako igoera ingot.
Eta gero hortik aurrera, ikusiko da, ze aukera dakote, Segama Aizkorriko dorsaletan hau apuntauta sorteuan, orduan, atu gaiten bada Segama Aizkorriko dorsala Segama Aizkorringu, eta bestela, ez dakote holako inungo objektiborik ez, azkenean bai, 2024an eukinen bajonazo hori eta gero, erabakinen bai ez jartia holako objektibo gogorrin buruari edo objektibo luzerik, eta orduan ja apur bat sobre la marcha. Egisa da triatloiak seguramente ingotela urteme bai, gustora inebelako aurreko urtean, eta beste objektibo balik. Segama Aizkorri tokau eskero dorsala, hori bai da maratoi bat mendixan, Bai, maratoi bat mendixan, ni maratoia mendixan inakot, 3 edo 4 maratoi inakot mendixan, eta, Segama Aizkorri Segama da. Gogorra da, maratoi gogorra da, baina, entrenauku aldana, eta tokaiten bada, eta suertia baldin badau, gurot probau bintzat bizitzan behin, zer dan sensazio hori, Segama ikia. Etxera hueltauta, Aloñako dorsala dakotzu, baina Aloña junior izan lehenengo urtean parte hartu zeben, ez? Orduan, nondik urte zinean, Belarretik? Hori izan zen urte baten Euskal Herriko txapelketa izan zanean Aloñako igoera, eta juniorrandako izan olako trail motzagoa eta urten ginen Belarretik, eta gero beste rekorrido dana berdina izan zen plazaraino. Hori urte baten bakarrik izanik buruan dakotela, eta urte hortan ineben, eta horra zinitzen. Horri izan zen nire lehenengo Aloñako igoera. Claro, Aloñako igoera nik esaten dut beti oinatierrek bentajia dakotzuela, ez? Ibilbide horretan, edo? Bai, nik uste bai, eta azkenean bertan entrena egin du, gure entrenamentuak Aloña inguruan dira. Orduan terrenua esauketan du oso ondo, kanpoko beste batek esautu aldo gana baino hobeto, baina Aloña bai, nik esango neke Aloña nik hemen inguruan inoten distantzia erdiko, lineako karrera gogorrenetaikoa dela, mendixan. Aloñak leku tekniko asko dako eta gogorra igoera asko dako, bajadak eta harri asko. Adi ongo gara, teatro horiarek zen moz joaten dian, aurten oinaterik ez da oinaten ez da duatloirik? Ez, aurten oinaten ez da duatloia. Ikusiko, hori berreskuratu gehenken. Espero baiet, oinatiko duatloia gainera referentetako bat izan da duatloen munduan, eta nik usteot rekupera homidan duatloi badala, bentze kalendaizuan bere lekutxu egiteko. Nagore Uribarri eskerrik asko, eta sorte hon. Eskerrik asko zuei.